Ni Guillermo Roa naiz, Elhuyar Fundazioan egiten dut lan, eta hainbat mediotan egin dut lan, batez ere gaur egun Norteko Ferrokarrila Euskadi Irratiko irratsaioa eramaten dut, esataria naiz. Eta, hona etorri naiz batez ere kontatzera ze esperientzia izan dudan medikuntzako gaiekin eta osasunarekin lotutako gaiekin, eta divulgazioaren arteko uztartze horretan, ez? Eta batez ere, kontatu dut garai batean jasotako sari baten gaiak nolabait eman zuela, izan zela bluff bat, izan zen iruzur bat, eta hala ere bere momentuan oso ondo zegoen eta oso ondo divulgatu genuen ilusio guztiz, baina gerora bluff bat izan zen. Eta bestetik nahi izan dut kontatu ze esperientzia izan dut nik irratian hainbat medikuntza gaiekin. Irratiaren beraren funtzionamenduagatik eta divulgazioa egiten duen norbaiten ikuspuntutik. Eta horixe izan da gutxi gorabehera kontatu dudana nire hitzaldian. Eskerrik asko.